Gu LH lauko ikasle gea eta aiaiten proiektu marrunaia osasuna munduan lantzen eta horrekin batean nahi dizugu elkarrizketa bat eta interesatzen zaigu mediku baten ikuspegie. Eta orduan hemen gonbidatu dugu gaur Aitziber. Gure lurraldea beratxo honetan 1.000 biztanleko 320 mediku daude bataz beste. Eta Angolan 1.000 biztanleko 3 mediku daude. Zer iruditzen zaizu aldea? Zergatik ote da hoi? Diruaren arabera da hori normalean izaten da. Nik uste dut gaudela mundu batean mediku gehiago behar ditugula, naiz eta osasun hobeagoa eduki. Eta han gutxiago kexatzen die, naiz eta gaixotasun asko auki. Zuk zer egingo zenuke aldean murrizteko? Nik dirua banatu. Aurrena, dirua banatu eta danok auki berdintxo. Eta bai ospitala, bai mediku gauza, bai ez osasuna bakarrik, baizik eta beste arlo batzuetan baita pixka bat homogenoa izatea dana. Eta gutxi gora bera hor dizin zenba mediku daude edo Beasainen? Ni Beasaingo zentrua lana egiten dut, eta gu gaude, ni larrialdietan lana egiten dut. Orduan gu gaude bakarrik 5 mediku gaude. Baina egunen 24 orduko zerbitzu eman barra daukagu. Orduan ordu asko dira mediku batentzako eta jendearentzako. Baina konparatzen badego, pobrezian daudenakin, asko gea. Nola moldatzen zarete beste pertsonekin? Nik uste den nahiko ondo moldatzen gehala. Batzuetan nahiko erlazio zailak aukitzen ditugu segun ze jendearekin, baina normalean ondo. Ni larrialdietan lan egiten detenez, ikusten dugu segun ze gaixotasun daukaten, segun ze larrialdi mota izaten dan, aurreratzen ditugu horiek edo ez ditugu aurreratzen. Orduan nik uste erlazioa ona dala. Zatiak behar dute, gaixotasuna momentu horretan sendatzeko jartzea, sendagaia jartzea eta guk saiatzen gea jartzen. Orduan, baina ez daukagu gaixotasun horren jarraipena, hori bere medikuak egiten dio. Errazalda horren beste pertsona atenitzea? Bai, ez da bai eta ez, segun. Gauza gertatzen dena da, guk ekipo bat gea, gu gaude erizain bat, gaude zeladore bat eta nagoni. Orduan, 3 arten saiatzen gea, sartzen denetik atean esatea zergati datorren larrialdietara, nireganea iritsi arte prozesu bada. Orduan, pixkanaka erlazioa baita sakondu egiten da. Eta orduan, nire ustez erresa da. Beste gauz bada, pertsonak etortzen bada aserre, erlazioz da izaten ona. Baina normalen medikuaren azgea juten eserre. Ezta? Eta zenbat pertsona joaten dira egun baten edo? Adibidez, Beasaingo larrialdietan, larun bata edo igandetan, 100 pertsona ikusten ditugu. Eta laguntza jartzen diate, larun bata goizetan, ni baldin banago guardia, laguntza jartzen digute beste mediku batekin. Baina bestela, igandetan adibidez, arratsaldeko ordu bitatik aurrea, bakarri pertsona badago. Eta orduan, aldan bezala. Batzuk gehiago etxoin bar dute, beste batek gutxiago etxoin bar dute. Bai? Jende nolako arazoekin etortzen dira? Denetatik, arazo desberdinetatik etortzen dira. Etorri daitezke, golpe bat hartu dutelako, edo erori egin direlako, edo arnaz aparatuko gaixotasunen bat, edo aukitzen badute liseri aparatuko gaixotasunen bat, edo adibidez gernubideko arazo bategatik, denetatik etortzen dira, edo begin zerbait gertatu zaiolako, edo entzumenean zerbait gertatu zaiolako, denetatik, eta zauriekin gehien bat. Zenbat topatu duzuenetatik gaixotasun arraroena? Arraroena? Asko. Oso galdera zaila da erantzutea, baina arrarok asko gogoten die. Noizbehinka, guardia batean adibidez, ikusten ditugu bat edo bi arraro, askotan ez dakiguna zer dian. Eta segun nola denboran nola sendatzen dien edori, ikusten dugu azkenean zer izan den. Baina guardia bakoitzan bat edo bi egon daitezke, ez dakiguna seguraski zer den oraindikan. Seguro gaude tontakeri txiki batengatik etortzen dela jendia, zeiten dezute horiekin, etxea bidaltzen alditu zuen? Ez, danak atenditzen ditugu, normalean dana, baina esatezaiea aurrena pentsatu inbar dutela urgentzitara etorri baino lehenago zer egin bar dute. Baina gaurko gizartean nahiko zaila da esplikatzea jendeari, gauza
tontakeri batzuengatik etortzea medikoaren gana, hori, baina ez da erresa, oaingo gizartean esplikatzea, 2 ordu, 3 orduko kalentura batekin, ezin degula jakin oraindikan nondi datorren kalentura. Baldin badauke zerbait seguru, baina 2 ordu, 3 ordukin ez dakigu zergatik datorren kalentura adibidez. Diotenez, krisia dela eta medikoaren gana joatean ordaindu beharko dugu. Egia da hoi? Ez, momentuz ez. Gertatzen dena da bai etorkinei eta bai beste kanpotarrei arazo gehiago jartzen zaiela. Baina orain gu Goierri mailan adibidez ez dugu arazori aukiko, guk urgentzietara etortzen zaigun danari atendituko zaie, tratamentu emango zaie, baina claro, gu jartzen ditugun botikak eak ordaindu egin beharko dituzte. Hori bai. Eta konsultak ordaintzea nik ez dut uste iritsiko danik. Baina bueno. Ez dakit zer gertatuko da. Zui gertatu altzaizu etorrien norbait hiltzea? Gertatu daiteke, baina saiatzen gea ez hiltzea inor. Nola afektatu dizute? Kontuatu behar da bizitza hasi eta bukatu egiten dela, ez? Momentu batzuetan iristen da pertsona batzuei bukatu egin bartzaiela bizitza. Eta momentu hori etxean gertatu daiteke edo bai ospitalean edo bai ambulategi batean, ez? Orduan saiatu bargea azkeneko momentuko gauza horiek izatea errexena, bai berarentzako eta bai familiantzako bai sufritu gabe eta bai lasai gelditzea. Oso zaila izan ala hori ahaztea. Ez da ahazten. Gertatzen da momentu horretan zuk ondo jokatu baldin badezu eta zu lagundu baldin badiozu, bai familiari eta bai pazienteari lagundu baldin badiozu, azkeneko momentu horiek izatea onenak, ez? Zue baita gelditzea satisfazio batekin, ez? Eta ondo gelditzen zea. Beste batzutan ez dia hiltzen, baina larritasuna daunen eta oso gaizki pasatu baldin badezu pazienteari ikusten diozuelako atera barra dagola bizitza aurrera, ez? Eta zailtasunak eta komplikazioak daudelako hor bai izaten da zaio, eta hori aztea zailagoa izaten da. Baina, gero azken fine, gero begiratzen duzu, zerbait gaizkin baldin badezu, edo hori begiratzen duzu, ondo egin dut, edo gaizki egin dut. Ikusten badezu, ondo egin dezula, azkenen satisfazio personala hor dago. Ta bukatzeko zuzendagile bezala, nola ikusten duzu munduko gizarten osasuna? Nik uste dut, ondo dago osasuna. Gertatzen dena da, tontakeri gehiegi ditugula. Orduan, nik uste dut, kirola eginda, janari on batekin eta gauzakin ondo joan gaitezkela danok eta osasuntxua izan gaitezkela. Gertatzen dena da, nahi degula egon 24 orduetan danok sano, ondo, guapok danetatik, olako gizartean bizigea. Baina nik uste dut osasuna ona dala. Hombre, 3. munduan osasuna ez dago ondo, baina guk uste dut hemen baietz. Hauxe da guzti eta eskerrik asko gure galderai erantzuteagatik eta beste bat arte.